Argirik gabe ez genuke ez ikusiko, beraz, ezingo genuke argazkirik atera. Argiari esker, bai gure begiek, bai argazki kamerek, materialak, objektuak, koloreak, zein formak ikusi egiten dituzte. Material edo gai ezberdinek ez dute erantzun bera izaten argiaren aurrean, beira bezalako gai gardenek esaterako, argiari bidea ematen diote. Gai opakoek aldiz, bidea oztopatu egiten diote. Distiratsuek argia islatu egiten dute. Gainalde landuek gela batekoek esaterako, argia zabaldu egiten dute norabide guztietara. Zenbat eta argiagoa den gainaldea, orduan eta argi gehiago islatzen du. Beraz, esan daiteke, gainalde zuriak islatzen duela argi gehien eta beltzak gutxien. Guretzat, argi nagusia eguzkiarena da ikus ditzagun bada eguzkiaren argiaren ezaugarriak. Lehenengo eta behin esango dugu eguzkiaren argia zuria dela. Baina zatitzen badugu koloretako izpiak dauzkala ohartuko gara. Alderantziz ere egin dezakegu. Hau da, koloreak nahastu zuria lortzeko. Horretarako, gainalde biribila ostadarraren zazpi koloreekin margotu eta biraka jarri baino ez dugu egin behar. Horra emaitza. Argia, bestalde, norabide zuzenean igitzen da. Honetaz hartzeko, nahikoa izango dugu gure itzalari behatzea. Eremu bat, objektu bat edo pertsonaia bat argazki batean ezartzeko argazki kamera behar da. Argazki kamera guztien oinarria, kamera iluna da. Kamera iluna barrunbe itxi bat da, aurrealdean argia sardakion zirrikitu txiki-txiki bat daukana. Kanpoko irudiak zulotxo horretatik sartzen dira eta atzeko paretan goikoz behera proiektatzen. Gertakari hau ikusi ahal izateko, kutsaren atzealdeko paretan gainalde erdigarden bat jarriko dugu. Horrela, kamera ilunaren zuloa gela baten alde ilunetik alde argirantz begira jartzen badugu, atzealdeko pareta gardenean alde argitsuaren irudia ikusi ahal izango dugu. Lehen esan bezala, goikoz behera. Ikus dezakezuen bezala, emaitza irudi ilun zehazgabea da kalitatea hobetzeko, zuloan lente bat edo objektibo bat jarri beharko dugu. Kamera iluna, argazki kamera bilakatu dugu. Horra hor emaitza. Berriz ere, argia norabide zuzenean mugitzen dela egiaztatu ahal izan dugu. Horregatik, ezzenaren goiko izpiak kamera ilunaren zulotik iraganda atzeko paretaren B aldera iristen dira, eta jakina, ezzenaren B aldekoak atzeko paretaren goi aldera. Lenteak bi eratakoak dira nagusiki, eta ikusi baino ez dira egin behar bilen arteko aldeak berehala antzemateko. Batzuk, ertza potoloagoa daukate erdi aldea baino, lente mota hauei divergente esaten zaie. Lente hauek argiaren izpiak sakabanatu edo bereizi egiten dituzte. Hortik datorkie hain zuzen ere izena. Beste lenteek erdialdea potoloagoa daukate ertza baino. Adibiderik argigarriena lupa da. Lente mota honi konbergente deritzo argiaren izpiak batu egiten baititu. Hauesek dira, argazkilaritzan erabiltzen diren lenteak, izpiak batuta, irudi argitsuagoak eta zehatzagoak lortzen baitira. Urrengo urratsa ez zena ezartzeko plaka lortzea da. Horretarako erabiltzen den materialari fotosentikorra esaten zaio. Material hau argiaren aurrean sentikorra da, eta hain zuzen ere sentikortasun horri esker jaso alditu irudiak. Izadian material fotosentikor rugari dago, ikus ditzagun batzuk. Landareen ostoen gainaldea, ilunagoa izaten da eguzkiaren eragina dela eta. gure azala esaterako ilundu egiten da eguzkitan jartzen dugunean. Egunkarien papera ere eguzkitan jarrizkero horitu egiten da. Hemezortzigarren mendearen hasieran zilargatzak argitan bere ala iluntzen zirela deskubritu zuten. Eun urte geroago, osagai kimiko hori bera erabili zen kamera ilunaren barruan irudia jasoa alizateko. Zientzilarien ikerkuntzalanak etengabe garatu dira. Hori dela eta, gaur egun kalitatea hondiko argazkiak lortzeko aski material daukagu. Jarraian, argazki kamerak eta gure begiak dauzkaten antzeko ezaugarriak aztertuko ditugu. Bi elementuak ezagutzeak argazki kameraren funtzionamendua ulertzen lagunduko digu. Argiak gure begira iritsi eta kornea lehenengo, begininia eta argi intentsitatea neurtzen duen irisa gero, Eta azkenik, irudia fokatzea zarduratzen den kristalinoa zeharkatzen ditu, erretinara iritsi aurretik. Argazki kameran antzeko zerbait gertatzen da. Argiak lenteak lehenengo eta diafragma gero zeharkatzen ditu material sentikorrera pelikulara alegia iritsi aurretik. Bata eta bestea alderatuz gero, ikus dezakegu argia, kornea, begininia eta kristalinoa zeharkatuz iristen dela erretinara. Argazki kameren kasuan, argia objektiboaren lenteak zeharkatuz iristen da pelikulara. Irisaren giarrez baliatuz, gure begiek argi kopurua erregulatu egiten dute. Argazki kameretan diafragma eta obturadorea arduratzen dira lan horretaz. Gure begiaren kristalinoa da irudia fokatzen duena. Kamerak objektiboaren barruko lenteak aurreratuz eta atzeratuz fokatzen du. Azkenik, esan, begiaren atzealdean dagoen erretinan ezartzen dela irudia. Kameran berriz, pelikula sentikor batean jasotzen da. Dena dela, badira ezberdintasun batzuk bien artean. Begiak gutxitan ematen du irudi ez fokatua. Kamera ordea, fokatu egin behar da irudi garbiak lortu nahi badira horra beste ezberdintasun bat. Gure begiez, gauzak hiru dimentsiotan ikusten ditugu. Luzeran, zabaleran eta goieran. Argazkiak bi dimentsio besterik ez ditu. Luzera eta zabalera. Hirugarren dimentsioa lortzea da argazkilariaren erronkarik interesgarriena. Azkenik esan, gure begietako erretina eta pelikula sentikorra oso desberdinak direla. Erretinak eundaka bider haundi dezake sentikortasuna ilunpean ikusi izateko. Pelikulak ordea, sentikortasun bat dauka, laborategian ezarri diotena. Horrela bada, toki ilun batean jarrita, sobera argitua dagoen kanpoalde bati argazkia egin nahi badiogu, bi alderdien artean aukeratu beharko dugu. Alde argitsua ateratzen alegintzen bagara, bestea beltz aterako zaigu. Alde iluna nahi badugu, bestea zuri-zuri aterako zaigu. Honaino argazkilaritzaren gaineko teoriaren alderdi bat. Orain, bideoan ikusi eta ikasitakoa, praktikaren bitartez egiaztatzen aleginduko gara.